Bertakok. Atzo. Hasi egeu. Hasi ingo edo... Bai. Bueno, ongi etorriak, seigarren ordizia sari nagusia nazioarteko Jose Antonio Peña mitinaren prentsaurrekora. Lehenik eta behin, urtero egiten dugun bezala, gogoratu nahi nuke mitin hau zergatik egiten dugun. Jose Antonio Peñan oroimenez egiten da. Jose Antonio 2015an hil zen, eta orduan Txindoki Atletismo Klubak pentsatu zuen ideia ona izango zela bere omenez ekitaldi bat antolatzea. Garai batean Ordizian egiten zen atletismoko mitin bat, eta ideia hori berreskuratu zen, eta orduz geroztik 2015-etik 2018 arte egin ziren 4 edizio, gero 2 urtetan egin gabe egon ginen, pandemia zalata eta pista berritu zelako. Iaz berriro hasi ginen, eta aurten jarraipena ematen diogu. Mitin hau datorren larun batean ospatuko da, ekainak 18, arratsaldeko 6ak, posterdiak 6ak ingurutik aurrera, Ordiziako Altamira pistan. Eta gure helburua hasieratik izan da atletismoa bultzatzea. Atletismoak ikusten genuen Gipuzkoa mailan eta Euskal Herri mailan ez zeukala olako antzeko probarik eta zerbait behartzala. Egon dira Gasteizen, Bilbon eta olako ekitaldi batzuk, gaur egun ez daude, eta gaur egun Gipuzkoa Euskal Autonomia Erkidegoko atletismo mitin bakarra gea. Eta nik uste hori baloratzekoa dela, eta lan politia egiten nahi gehala. Eta beste helburu bat hori zen, atletismoa bultzatzea, bestea da ikuskizun polit bat ematea, Ordiziako herritarrei eta Goierriko herritarrei, atletismoa ezagutzera ematea, maila altuko atletak erakartzea eta ikusi ditzatela marka onak eta jende ona. Orduan, 2 helburu horik bereziki. Aurten berritasun bezala aipatu behar da, nazioartekoa dela, nazioarteko maila daukela mitinak lehenengo aldiz. Nazioarteko federazioko Continental Tour izeneko ligan edo sartu geha, hor maila desberdinak egoten die, eta gu gaude maila basuenean, Challenger izeneko mailan. Baina horrek eman digu proiektzio pixka bat Europa mailan. Espainia mailan nik uste ja bageneukela, Espainia mailan ezaguna gea. Baina Europa mailan bilatu nahi dugu atleta kanpoko atzerritar horik erakartzea, eta ea pixkanaka bide hortan jarraitzen dugun. Lehenik eta behin, aipatu ze proba izango dien. Probak izango die mitinaren barruan proba ofizialak emakumezkoak 100 metro, 400 metro, 800 metro, 1500 metro eta pertika jauzia. Gero gizonezkoen mailan, probantzekoak 100 metro, 400 metro, 800 metro, 1500, gero 5000 metro izango da baita, eta luzera jauzia izango da. Gero horietatik aparte, mitineko prueba ofizialak izan gabe, sartu ditugu baita jauzi hirukoitza emakumeen mailan, eta 4x100 erreleboko proba emakumeen kategorian baita. Hau ez gain, urtero egiten dugu, iaz pandemia zalata ez genituen sartu, baina aurten berriz berreskuratu dugu, aurren probak, Benjamin mailan 50 metro, eta Lebinen mailan 60 metro eta 500 metroko probak. Eta hauei garrantzia handia ematen diogu, aurrek ere ikusi dezaten zer den konpetizioko atletismoa, maila altuko atleta horik ikustea, erakartzea, eta interesgarria iruditzen zaigu. Eta gero kuadrilen arteko 4x400 proba ikusgarria izaten da, politia gelditzen da, nik uste dut, herriko jendeak eta ingurukoak parte hartzen du, eta giro politia sortzen da.
Bale, bueno, horrekin jarraituz, sariak, bueno, sarietan beti alegintzen gea sari politak jartzen, edo jendea erakartzeko saria jartzen, aurten esfortzu handiagoa egin dugu alde hortatik. Aurreko urtetan irabazleari, proba bakoitzeko irabazleari bakarrik ematen genion sari ekonomikoa, eta aurten lehenengo, bigarren eta hirugarrenari emango diegu. Lehenengoari 200 euro, bigarrenari 100 euro eta hirugarrenari 50 euro. Horrez gain beti ematen ditugu produktuak jateko edo urdaiazpikoa, mahalak eskainetako saskia, gazta, sagardoa. Beti alegintzen gea, honea etortzen den jendeak bertako produktuak ezagutzea, eta nik uste bastante eskertzen duela, dirua garrantzitsua da beraientzat, baina detaile horik edukitzea bastante eskertzen du. Bueno, gero Ordizia bizi herria saria daukagu, hori da Ordiziko udalak eskaintzen duen saria, eta hau da mitin guztian maila altueneko marka lortu den atletari ematen zaion saria. Bai neska eta bai mutil biei ematen zaie. Orduan daude taula batzuk, puntuazio taula batzuk, eta marka honenari ematen zaio Ordizia bizi herria izeneko saria. Bueno, txapela ematen zaio, azkenean proba bakoitzean irabazlea daude, baina nolabait hori izan da mitineko onena edo, bai neska bai gizon. Eta orduan txapela ematen zaio, 150 euro, udalak garaikur bat ematen dio, eroskiko produktu batzuk, sagardoa, bueno. Orduan hori izaten da mitinaren bukaeran ematen dugun saria, ja ikusten dugunen zein dien lortu dien emaitza guztiak dakizkigunean eta zein dan onena, orduan ematen da bukaeran. Gero dauzkagu, aurreko urteetan ere bageneukan, probako errekorra, proba bakoitzeko errekorra usten duenari 400 euroko saria ematen zaio. Gipuzkoar honenari ere saria ematen zaio, lehen bezala puntuazioen arabera Gipuzkoar honenak saria dauka, bai neska eta bai mutil, mahalak saski bat eta sagardo botilak. Gero, aurreko urtean ere egin genuen, aurreko urtean joku olimpikoak ziren, orduan pixka bat erakarri nahi izan genuen joku olimpikoetarako minimak, gutxieneko markak egin behar izaten dira atletismoan, parte hartu ahal izateko, orduan erakarri nahi izaten dugu marka horik lortu nahi dituzten atletak. Aurtengo kasun, munduko txapelketak eta Europako txapelketak biak batera izango die, aurtengo udan. Munduko txapelketak Oregonen ospatuko di uztailean eta Europako txapelketak Munitzen, Apustuan. Eta, sariak jarri ditugu jende hori erakarri nahian, gutxieneko marka hori lortu nahian, dabilen jendea etortzea nahi izan dugu. Orduan, sariak die, Europako txapelketako gutxieneko marka hori lortzen baldin badue 500 euro, eta munduko txapelketarako marka lortzen baldin badue 1000 euro. Iaz kasu bat eduki genuen, kubatarrarena, 800 metrotan neska kubatarrak Rosemary Almanzak lortu zuen, marka oso ikaragarriarekin, eta lortu zuen joko olimpikotarako minima. Ea aurten norbaitek lortzen duen. Gero dauzkagu errekorrak, Gipuzkoako errekorrarengatik 500 euro, Euskadiko errekorrarengatik 750 euro, Espainiako errekorrarengatik 2000 euro, Europako errekorragatik 3000 euro, eta munduko errekorragatik, iaz jarri genuen, berritasuna izan zen, autobagek eskaintzen duen Audi Q2 bat. Auto bat, zaila da, baina hori hor dago, norbaitek etorri nahi baluke hor dauka, aukera. Eta gero, aipatu dugun bezala, kuadrilan arteko lehiaketa hortan, 4 bider 400 lehiaketa hortan, baita saria dauzkagu, irabazleari 4 afari Ordiziako garagardoa azokan, Ordiziako rugby taldeak eskainita, bigarrenari 4 bazkari Ordizia hotelean, orain gauden hotelean, eta hirugarrenari Errealeko atletismoko 4 kamiseta, bakoitzari kamiseta bat. Mitin honetan ere edukitzen dugun puntu indartsu bat edo jende erakartzeko modu bat izaten da erbiak jartzea. Erbi hauek jartzen die erdi fondo eta fondoko probetan, 800.500 eta 5.000ko probetan. Eta azkenean atletek bilatzen dutena da karrera lasterketa on bat, erritmo honean, beraiek nahi duten erritmoan joango dena, eta hori asko eskertzen dute, orduan gu ahalegintzen gea atleta erbi horik jartzen.
Orduan, dauzkegunak die 800 metrotan, Elian ikasi, aterako da, erritmoa izango da, 2 minututik jeisteko erritmoa, 800 metrotan 2 minututik jeistekoa, eta munduko txapelketarako minima lortzeko helburua edukiko du. Iaz, Elianik berak egin zuen baita erbilanak, Rosemary Almanzak marka egin zuenean bera izan zen erbia. Iaz etorri ziren Rosemary eta Shahili Diago Mesa, biku behatar, lehenengoak egin zuen ikaragarrizko marka, bigarrenak marka oso egin zuen, baina ez zen hainona. Eta aurten, bigarrena etorriko da, Shahili Diago Mesa etorriko da. Baita oso atleta ona da, 1,57koa da. Eta aleginduko da, marka hori, munduko txapelketarako marka hori egiten. Aipatu iaz, Tokioko Olinpiar Jokoetan izan zela, Kubarekin 8. postuan egin zutela 400 metrotan. Olinpiar Jokoetan, finalean izan ziren. Hori 800 metrotan eskatan, orduan Elian ikasi, gero B seriak, beti edukitzen ditugu serie desberdinak, A seriak izaten dira maila altuenekoak, gero B eta C seriak ere izaten die, atletak banatzen ditugu beraien mailaren arabera. Orduan, 800 metrotan B seriean, emakumeen B seriean, Gaita Eljarraz joango da. Hau ez dakit 2.05 edo hor nonbaiteko erritmoan. Gero emakumeetan baita 1.500 metroko A seriean, Celia Anton, atleta gaztea, Espainia mailan gazte mailetan asko destakatzen ari dana, egingo ditu erbilanak, eta helburua da 1000 metroak 2 minutu eta 50 inguruan pasatzea. Gutxi gora bera, 4:15 inguruko erritmoa lasterketa 15, 20 artean izateko, suposatuko luke mitineko errekorra. Eta gero gizonetan, erbi gehiago dauzkagu, 800 metrotan A serian Itoitz Rodriguez edukiko dugu, iaz ere berak egin zituen erbilanak. Honen helburua izango da, 1:45, 1:46, ez dakit hori izaten da, etortzen diren atleten arabera. Etortzen diren atletak segun zein maila daukaten, beraiek eskatzen dute askotan, zein erritmotan irtetzea nahi duen erbiak. Orduan, gure helburua papelaren gainean daukagu, 500 metro 1:05 pasatzea, baina gero atleten eskaeren arabera hori aldatu egin daiteke. B seriean David de Blas izango du, gero 1500ko A seriean Esteban González, 1000 metroak 2:23an pasatzea izango da helburua. Hori ere mitineko errekorra bilatzen, 79koa da, 1500 metroan. B seriean, 1500 metroko B seriean Aitor Calvo, 5000 metroko A seriean Diego Uribe, 8:10ean 3000 metroak pasatzeko helburua izango du. Hori ere mitineko helburua, hor pixka bat mitineko errekorra hobetzea, baina hor pixka zailagoa izango dela iruditzen zaigu. Eta gero 5000 metrotan B seriean Marcelo Silva. Ja, erritmoa baxuagoa. Eta hori aipatu, hori nola nazioarteko mitina da aurten, eta aurreko urteetan ere izan ditugu atzerritarrak eta etorri dira, tarteka. Eta aurten izango dira herrialdeak aipatzeagatik Gambia, Kolombia, Venezuela, Hego Afrika, Namibia, Chile, Guatemala, Maroko, Frantzia eta Kubako atletak izango dira besteak beste. Horien artean aipagarrienak pixka bat aipatuko dizkizuet orain. Emakumeen artean, 100 metrotan, Karina Horn izeneko atleta Hego Afrikarra dator, gaur iritsiko da. Bere marka honena 10 segundu eta 98 zentesima die, marka bada oso ona, mundu mailako marka bada. Eta aipatzeagatik, orain dela pasaden astean, Afrikako atletismo txapelketak ospatu ziren, Maurizio uhartean, eta bertan 3. postuan sailkatu zen. Afrikako txapelketan 3. Orduan mundu mailako atleta bada. 200 metrotan, Barbara Camblor, Asturiarra edukiko dugu, iaz berak irabazi zuen eta mitineko errekorra egin zuen, ea urten hobetzea lortzen duen. 800 metrotan aipatu bezala Shahili Diago Mesa edukiko dugu, kubatarra, 1:57 marka honena daukana. Marka horretan ibiltzen balin bada, ikaragarria izango litzake. Gero 1500 metrotan Judith Otazua Bizkaitarra edukiko dugu, bere marka 4:15 marka honena, eta hori berdinduko balu edo hobetuko balu,
mitineko errekorra izango litzateke. Eta pertika jauzia, Malen Ruiz de Azua, Arrasatearra izango dugu, iaz ere berak irabazi zuen 4:22ko markarekin, bere marka honena 4:25 da. Atzo izan zen Iruñako mitina, eta egin zuen 4:25, osak erakutsi du forma sasoi betean dagoela, ea bere marka honena lortzeko gai da. Bueno, hau izan zen, Malen izan da Espainiako txapeldun pista estalian 2017, 2018, 2021, osea da Espainiko pertika jauzian, Espainiko onenetakoa, oraintxe bertan. Eta nik uste oraintxe daukan markarekin Espainia mailan lehenengo egongo dela. Eta gero, lehen aipatu dut, mitinetik kanpo sartu dugu, eskatu digute sartzeko jauzi hirukoitza emakumeen mailan. Eta bertan izango da Maria Vicente, atleta kataluniarra, orain Donostian entrenatzen ari da. Ramon Cid entrenatzailean agindutara. Eta, bueno, Maria Vicente oso ezaguna da, Espainia mailan atleta emakumezko onenetakoa. Jauzi hirukoitzean 13:85 da bere marka honena, baina bere espezialitatea heptatlon proba izaten da, pentatlon eta heptatlon probak izaten die. Azkenean da atleta hori bat, kompleto bat. Bueno, Maria izan da munduko txapeldun, izan zen 2017an sub-18 mailan. Tokioko Olinpiar Jokoetan parte hartu zuen, 18garren egin zuen heptatlonean. Eta Espainiako txapeldun izan da hainbatetan heptatloian, pentatloian, pista estalian pentatloia egiten da, eta 200 metrotan. Orduan, 21 urte dauzke, eta etorkizun ikaragarria ikusten zaio. Orduan hori izango da oso interesgarria, ea bere maila erakusten den, ea marka hobetzeko gai den. Gero gizonetan, Carlos Andrés Palacios kolonbiarra edukiko dugu, bere marka honena da 10,6, hori ere mundu mailan aurrean egoteko marka bada. Atzo Iruñan parte hartu zuen, eta larunbatean hemen izango da. Bere herrialdeko Kolonbiako txapelduna hainbatetan izan da, 100 metrotan eta 200 metrotan. Gero 200 metrotan Iban Dani Geldenhuis Namibiako atleta izango dugu. 46-29 da bere marka honena. Mitineko errekorra usteko aukerak izan ditzake. 800 metrotan Mohamed Atawi Tijani, Espainiarra izango dugu. 1:48 da bere marka honena. 1500 metrotan Pol Moya Andorrako atleta. Bere marka honena 3:42 da. 5000 metrotan Diego Cuadrado Kantabriarra, bere marka honena 13:18. Eta gero luzera jauzian Iker Arotzena, irundarra, orain dela gutxi Euskadiko errekorra hobetu zuen, luzera jauzian, 7,81 saltatuta. Orduan, bueno, Euskadiko atleta onentsuenak, bai luzera jauzian eta bai pertika jauzian, onenak izango ditugu. Momentu honetan onenak dienak. Orduan, beti ere hori nazioartekoak eta Espainiakoak erakartzea garrantzitsua da, baina Euskadiko onenak ere bertan izatea gutzako beti nahi dugu. Bueno, gero errekorrak ez ezkizuet orain aipatuko. Eta bukatzeko, hori, eskerrak eman gure mitina babesten duen guztiei, gure babeslea dan Ordiziako udalari, eta beste laguntzaile guztiei, laguntzaileak, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, Beasaingo udala, Autobak, gero mitina antolatzen laguntza asko ematen diguten Gipuzkoako Atletismo Federazioa eta Espainiako Atletismo Federazioa, eta, prentsaurreko hau egiteko lekua eskaini digun Ordizia hotelari. Eta besterik gabe, nik nereak esan ditut, ez dakit galderarik badaukazuen edo. Komentatu eguraldi kaskarra honen datorrela eta... Bai, oso bero dago, eman da, bero hori baliteke fondoko 5.000, bereziki 5.000ko probarako kaltegarria izango dela dirudi, baina, abiadurako probatako beroa beti ona izaten da. 100 metro egiteko, zenbat eta berogo, hobeto. Osa, bai, baten do bero izango dela, baina 100 metro, 200 metro, horietan ez da arazoik egongo. Gero esan du pixka preskatuko dola, gauealdea ea zer ordutan dan. Azkeneko probak 8 pasata die. Beraz, a ber, ikusiko dugu. Jendean entzako ere faenaz tribunan... Bai,
bueno, ura jarriko dugu, bai, refreskatuko da, eta txapela, eta... Aurten epekoa iriki dela, nahi bali bazu azpimarratu tribunaz aparte. Bai, hori da, aurten, iaz ez genuen egin, normalean jendea tribunan eseitzen da, gradetan eseritzen da. Aurreko, urteren batean agian bai, baina iaz ez genuen iriki pistan inguruan ikusteko aukera. Aurten pistan bueltan ere jendea jartzeko aukera egongo da, sartzeko aukera egongo da. Bertan atleta gertuagotik ikusteko aukera beti batzuentzat erakargarrigoa izaten da. Bai. Eta gero streaming bidez baita aipatu, streaming bidez emitituko degula, proba, Akon Mediako gure lagunei esker, eta holaxe, eta emaitzak egongo direla interneten ia, instantaneoki edo momentuan ikusteko aukera egongo dela. Web horritik edo sare sozialetatik edo. Ez dakit beste zerbait edo... Listo. Vale, eskerrik asko, tortzeat. Bai,